Datorren igandean ekainak 7 Europar Parlamenturako hauteskundeak izango ditugu, beraz, zarauztarrak ere bozka emateko aukera izango dute. Maien kokapenari dagokionez, ludotekan 3 mai izango dira. Euskaltegian bere aldetik 4 jarriko dituzte. Santzenea Kultur etxean 3 mai izango dira. Maria Immaculada ikastetxean 2, Orokieta herri eskolan 5, Lizardi institutuan 6, Fotomuzeunean 2 eta ikastolan beste 2. Norberak non bozka eman behar duen jakin nahi izan ezkero, irubebikoitza.zarauz.org elbidean zehaztasun guziak topatuko dituzue. Orain honetan aldaketa berezirik ez da izan, beraz aurreko hauteskundeetan eman zenuten mai berdinera jo beharko duzue. Baina, zalantzarik izan ezkero, udaletxeko harrerara joan eta han azalpenak emango dizkizue.